Enriketagatik, berriari, liburua, bueno, liburua parte hartzeko gonbidapena egin ziatelako. Aipatu da ja, artikulu hau dagoela liburu baten barruan, izan zen orain dela urte bete, ba, Trump aukeratu zutela, ba, denbora gutxi pasa eta gero ez. Eta, bueno, liburu honetan ba, gauza asko aztertzen dira, ba, zergatik irabazi zituen Trumpek hauteskundeak, Estatu Batuetan zer gertatzen ari da, Estatu Batuetako ikuspegitik eta baita ere, ba, bueno, Europako ikuspegitik, ez? Eta nire eskatu ziaten, ba, esplikatzea Europan zer gertatu den Trump aukeratu zutenean, ez? Eta, bueno, bere ala izan ziren, hiru hilabete, ba, egun egun, eta, bueno, oso denbora gutxi da eta gauza asko gertatu ziren, ez? Artikuluan esaten ditudan gauza batzuk dagoeneko hemen izan dira, ez?